2006an, Txupinazoan, Udal Plaza feministizatzea lortu zen. Aldarri feminista presente egon zen pankarta erraldoi baten bidez. Nola eta zergaitik burutu zen ekintza? Ekintza burutu zen beharrezkoa iruditzen zitzaigulako. Izan ere, plaza oso privatizatua egon da azken urteetan, ez? Eta plaza egiatan mugimendu sozialena da. Eta bestalde batetik ere oso esparru maskulinizatua da, ez? Gainera, eraso pila bat gertatzen dira plaza hortan, eta oso bortitzak, beraz, beharrezkoa ikusten genuen, feministok bertan egotea eta mezu feminista helaraztea, ez? Baina egia da gogor aritu ginela, ez? Izan ere matxiruro multzo handi bat genuen atzetik bultzaka, ez? Eta probestun dugu salaketa egiteko azkenean emakume izateak zenolako ondorioak edo zaitasunak ekartzen dituen bizitzan, ez? Eta izan zen kordoia pasa eta punta batzu jarri genituen eta 10ek puntetatik bultza egin zuten eta zabaldu zen pankarta. Eta geratu zen tartean dana utxune bat eta neska danak borobil bat eginez puntak hartzen zituzenak babestuz. Ez? Ordan, subidoia izan zen, dana eman genuen, kriston indarra dugu, babes pilo bat, oso pozik atera ginen eta mezua hori da, ez, mugimendu feminista indartsu dagoela. Komentatu nahi dugu Euskal Herri osotik etorri direla emakumeak. Hau Iruñatik atera dela guk behar hori sentitu dugulako, baina egia da babesa izan dugula Euskal Herri osotik eta etorri direla emakume asko, saretu garela. Mugimendu feminista inoiz baino potenteago dagoela momentu honetan. Orduan hori ere pues eskertzekoa da eta zoriontzekoa. Gu gaude oso oso pozik, izan zen egoera nahiko gogorra bortizkeria handia zelako plazan. Jaso zenuten ere bai. Jaso genuen, eman genuen, oso goraritu ginen, aguantatu genuen, eta zelako indarra dugun ere erakutsi genuen, ez? Indartxu gaude, indartxu gara, eta aurrera jarraituko dugu. Eta indartxu jarraituko dugu. Ora borroka feminista. Ora.